Kaixo, gu Amaia eta Ametz gara. Ni Jon naiz, DBH-ko ikaslea. DBH-ko ikasleak eta aurten hezkidetza batzordera sartu gara. Hezkidetza taldean sartuta nago. Niretzat horrelako talde bat egote ikastolan, uste dut oso garrantzitsua dela. Honako taldeak egon behar dira ikastolan hezkidetza bermatzeko. Ja obligatorioa izan beharko lukete, ze hezkidetza lantzea, berdintasuna eta horrelakoak da hain garrantzitsua, ez dakit matematika, euskera edo lengua ikastea bezala. Nik uste dut hezkidetza taldea oso beharrezkoa dela, ikastolan batez ere badaudelako ekintza matxistak eta gure artean ez gara asko errespetatzen. Eta gero beste batzuei ere esaten dizkieten gauzak ez dira oso normala. Patioetan antolatzen gara eta gehienetan lanketak egiten ditugu. Asko hitz egiten dugu batez ere eta ondorioak ateratzen ditugu. Poster batzuk egin ditugu eta abesti matxisten lanketa bat ere ekintza asko egiten ditugu. Denbora tarte txiki horretan egoten garenean, dena nahiko ondo dagoen antolatuta. Nik uste dut gehien nabarmentzen den lekua kirolak direla. Batzutan ikusten da kiroletan adibidez gizonezkoen kirolak ospe gehiago daukatela emakumeen kirolak baino. Askotan bakarrik ikusten ditugu gizonezkoak eta bakarrik daukate garrantzia gizonezkoak. Baina gero neskak ere jolasten dute, baina ez dira hain famatuak. Ni gehien nabarmentzen dudana da etxean. Emakumezkoak beti lan eta ardura gehiago ditugu etxeko lanetan, gizonezkoak baino. Hori azkenean ja dago oso normali izango balitz eta hori aldatu behar da. Nire ustez ikastolan handu beharko genuke, pixka klasean ikusteko eta hitz egin. Esaterik garrantzitsuena nire ustez ikastolan eta etxean da. Gurasoek irakatsi behar digute hori ez dela horrela izan behar eta ikastolan gehiago landu beharko genuela uste dut. Beste leku batzuetan begiratzen badugu, oraindik emakumeek ez daukate ia eskubiderik, lan asko dago egiteko. Gauza pila bat aldatu behar dira. Desberdinak izan arren denok errespetuz tratatuak izan behar ginela.